gaur bizitza da handiena ekimenaren barneko laugarren eguna da, eta atxaldea frikruasan ekintzaz hasi dugu. Langile babesareak egin du ekimena, gogoko goxuak kafetegian. Ondoren, alternatiben herriaren aurkezpena izan da, ekainak bian Iruñean egingo duten ekintza aurkezteko. Ekintzako kideok protesta bat antolatu dugu akuariumean, beste espezietako animaliak urtkaiola batean bizidilera azaltzeko eta beraik ere libre bizitzeko eskubidea daukatela erakusteko. Eta orain asanblada duten bitartean, ba, zenetek amaran beste ekitaldi bat antolatu.